Muino txiki baten gainean dago ermita, Artaberri auzunean. Gaur ikusten dugun ermita, 15. mendekoa da, baina 11. mendeko baseliza bateko zati batzuk hartu eta aprobetsatu zituzten. Horrelase adierazten du ermitako burualdean dagoen leioak. Barruan, eraikinak bi isurkiko estaldura dauka. Burualdean, ostera, iruku zeru izeneko zurezko kanoiganga irukoitza dauka. Zeruak zurezko hautz babesak dira. Aldaren gainean, ezekiak konsagrazioan eukaristia babesteko balio dutenak. Hiru herriko eskulturak osatzen dute ermitaren hornidura. Mesa emateko egunetan aldarean jartzen dituzte. Urteko gainereko egunetan auzoko baserrietan gordetzen dituzte. Ermitaren burualdean Done Petriren irudi gotikoa egoten da. Aita santuaren itxuraz, kasuila eta tiara jantzita. Eskumaldean, Andra Maria eta aurraren irudia egoten da. Aurra, Ama Virginiaren magalean dago. Horixe zen Euskal Herrian 14. mendean Andra Maria irudikatzeko erarik ohikoena. Ermitaren beste aldean, San Ildefonsoaren irudia egoten da.